Orduan pekatu esan dana, mortala. Orduan dana pekatu bazen duen, dana. Dana pekatu, orduan? Dana pekatu. Dana pekatu bazan, no? Dena pekatu bat. Eliza grabe honbertzen duen, Eliza ez juteko. Legia zan, hola juteko bat, ez zon dudike, ez genuen dudike, iten bainek egon, ala jumiartzala eta guk orduan hola behitxik egin duen. Ez dakik gehi pentsatu egin hola, egote ginen, nola bere jartzezki hola tapa batzuk aurrea ikusteko. Bildurrez beti, sermoiek bildurgarri batzuk beti zituen. Sermoietan da betek infernua. Arrek esaten zitunak, askotan malkua eta igualitze zan. Orduan, gu nolauko salbatzea. Eta inolare? Eta anaitze zan aldarea jokata, pisto zalapartak egin, da gu bantxe bildurrez agatzen. Aitortze ginean, gauza askona txoak erizianak, Nehun batian errotoriak esan zian, tienes una conciencia muy delicada. Esan bestek etxian, espabila, hija. Que eso, zer gauza, iruditze zizain un pekatu itezen dula. Pentsatziakin. Pekatu. Bai, mutilagin dantzan itiare. Mutil bat ikuitze bali mazen duen, nire pekatu esan. Ikuitzia de bai. Konfesatzea joan da galdetutze zizuna peitzak, ja no biduai musu eman altzi jozun. Musu ematia, bekatu bat zapen. Baina horretik analkarri emate ginen joan musu. Zein ziren, konkurazioa jondeko baten sakristeire dut. Urutzen da, bizikletara biltze ginela, eta pekatu galtzan, nire laune galdezu zion da. Baina pekatu erain bai horrek, mutilek ezakit. Hori neskien bizikletan ikusik, oinez baina behin arro horrik ikusik. Gizona libre. Emakumeentzat izaten txan zea guztie. Arriskoa emakumeek ementzeuken, da tentazioa emakumeek ematen mentzun. Bai, neskak. Mutila libre, neskak famatxarra. Elke emakumia dena txarra zan. Emakumia etzakazun, dena pekatu azun emakumien. Emakume ginen azpikoak, beko mailioi. Gizonak ez zeuken zeiken. Zertatiken ziorreik ez zeuken. Bi beza izaten zera jarara, bat goizen da beste atzalden, o bat abar goizen, zazpitan da beste abarretan. Emakume jarara goizeko bezeta korrika. Gizonezkoak abarra alde hortan abietako ineztai, atxarari biltzeko. Hola izaten zen orduan. Orduan esklaba baizala, Andria. Ezaren jabe ez, eta gizonak ezatuzunea, eta etxetik atea dez. Orduan alaxentza, emakumea zeon, gizonezkoak jabe zan etxe guztia, eta danen jabe emakumeak etzon ez firmaik eta ezer ez. Gaina emakumeak ezkenen, bota egin batean, erabe izan dara. Ezkontzen dana emakumea da, Hakine gaine jartzen zaitu. Gizonak ez zakiz zer esaten maizure, eta zu pastarra junta neharringo bazure, zuk abantatu behazu. Da, jostorratza eta arie bezala matrimonioa. Jostorratza gizona, eta arie emakumea. Emakumeak eman behar du amore. Atiekoik esan zuzune. Eta ze gustago gauza ikia jungo zea, eta gaurtik hakine gaine jartzen zaitu, zutok ez du mankizun eman beharra. Nei, atiek itzoik esan zuzune. Nei, ez? Gai amak esatzen den, intzatu etxen ikutsizuna. Gero abantain behar. Oango jartzitzu. Oan eskondurtuko apartauta dara. Ala ikustetzuen orduan, gauzak ala ikustetzuen. Eta emakume soltera zien orduan, emakume solterak, madre solteraz, eta bestela solterak, nire soltera naiz, eta ginean, oik asesinaz. Zerak, unben bat izan batzun, madre solterak. Eta eskontzetzana, egipanik. Eskontzetzana zen, pues, un oso normalo. Orduan, mentalidade zen. Ez que, dema batien zen, emakume eskontzeko. En cambio, ja beste mentalidadea dute eta razoi haundilekin gainera.
Baina emakumeak eske ondu behar guenen. Oendik asko falta dugu, baina emakumea zan, utxan horrengua. Hartzea goizen da txalden atetzega, oain, Eta ber, nola oazen, laro urte hauaz, así que oain. Zebat urtein diteon? Bai. Etxeti atea gabe? Bai. Eta pelikula egita zineik ikusi gabe? Bai. Ez dugu ikusi pelikula hondik eta teatro hondik. Gizona irudi ondoinko, beste gezarrazko, ez pelikula hori izan da.